Aktualitatea on fire. Alaxe da, Europa urkullu erabakitze eskubidea Galiziako hauteskundeak zer gertatuko amnistiaren legearekin. Aizue, Sánchezek Urkulluri aurre hartuko dio? Hauteskundeak aurreratuta zenbat aldiz bozkatu behar dugu? Txene, denboraren makina... Nire halako zerbait gertatzen zait. Ez da enigma. Ez da interesantearen egitea, baizik eta letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezu batzudan argia da, beste batzudan uste dut dela magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori itzaio eskatzen magoa. Badakigu bai, gustatu zaizuela, tira, Gorka Urbizu ere izango da hemen, laster. Ez dizu aurreratuko zazki noiz, baina laster. Eta gainera Gorka badakigu ze galdera ez egin jauzi zarela zer ez, holakorik ez. Baina, bueno, ekine, Jone Goirizelaia zain dugula. Mantendu oreka, mesedez, narra oreka. Mantendu, Jone Goirizelaia zain dugula, ja. Eta ez, kolpez-kolpe. Goko oso argi daukagu zer nolako justizia dagoen. Eta momentu honetan, justizia horretan gauza asko faltatzen dira, ez? Lau urte hasi nintzen, eta hortik aurrera, izan da gauza bat nire bizitzan oso importantea, ez bakarrik dantza klasikoa, gure euskal dantzak ere ikasten eta irakasten ibili naiz beti. Jone Goirizelaia, Gabon, ikusten dugu dantzatzen duen herria ez da inoiz hilko. Zure kasua da, ze beti dantzan eta beti irriparrearekin. Egia da. Guri beti dantza asko gustatu jaku, hasi ginen oso txikietan, eta da gauza bat gorputza eta buruaren barruan daukaguna, eta ez gara hilko mantenitzen dugun bitartean, eta ni beti esan du gauza bat, beste gauza batzuk ez naz izango. Bueno, ama eta mama bai izango naz beti, baina igual politikaria ez, abokatua ez, edo ez dakiz ere, baina dantzaria beti izango nazela. Eta, Jone, esaiazu, jubilatua? Ezin dugu sinistu. Jubilatua benetan guoituta gaudeia zu beti horri izatea edozein esparrutan jubilatua ez, ezta? Bueno, jubilatua bai, abokatu moduen ja gaur ez, atxotik aurrera ez dute zer egingo, ze ja komunikatu neban kolegioari jartzen nebala, eta geratu naz hor kolegiatu moduen baina lan egiteko ez, eta gero baita ere politika munduan, politika munduan ulertzen dan moduan instituzioetan edo lehenengo erroan egoteko aukerak baztertu dodaz, horrek ez du nahi esan politikaz dodala jarraitzen eta ez jatala interesatzen, baina nik uste dut momentu honetan beste modu batean hartuko dodala, eta, jarraituko naz gauzak egiten, baina bestera batera, eta bai, jubilazio zati horretan bai, egingo dodaz gauzak bestera batera, zerabaki hartu nebanean pentsatu nun. Hau amaitzen da, orain hasiko naz bide berri bat egiten, eta bide horretan beti oinarte egin dodazen gauza guztia jarraituko dodazela, baina beste ikuspuntu batetik. Eta, Jone, atletiketik ere jubilatuko zera? Inoiz bez, hori bai da gauza bat, asko ezina, eta gainera orain gauden moduan egonda, asko sobeto, ez? Pozik, joaten naz, gaur arrastian partidora joango naz bere, eta esango dutxuet gauza bat, Barça eliminatu eta gero pasadan egunean, Baianik hotela Sevillara joateko hartuta daukat. Osea, imagina zazue,
ze esperantzarekin goaz urrengo partidurako. Ez nau bat ere harritu zure erantzunak. Gauza bat, leheno hildo politikoa, arlo politikoa hitz egiten, lehendakari izateko aurkeztu zinen, Bilboko alkate izateko ere. Emakumea, nolatan iritsi zea denetara? Bueno, ibili nintzen parlamentuan, ibili naz Bilboko udaletxean, eta batzuk esango dute, eta zelan egiten dituen gauza guztiak. Laguntzarekin. Etxeko pertsona guztiek laguntzaile izan dira, bulegoko kideak ere laguntzaile izan dira, eta esan behar badu gauza bat, niretzako, politikan egonaz askotan, toki desberdinetan, baina niretzat esperientzia importantena eta ezin dut esan hitzez zelan bizi naizen izan da Bilboko zinegotzia izatea. Alkategai izan nintzen, kontutan harturi garai hartan oso zaila zela PNV kentzea, baina gure lanari esker uste dugu lortu genula bertan bera geratzea toki askotan eta gauza askotan, apurke Bizkaian eta Bilbon aurrera goaz, eta hori nik uste dut importantea da bere, baina benetan esan behar badu zen izan da nire zatiaren importantena eta garrantzitsuena politikan izan da Bilboko zinegotzia izatea. Bilbo da niretzat hiri magiko bat, eta hor egotea eta kontaktuan egotea Bilboko hiritarrekin, esperientzia oso polita izan da, izugarria, eta benetan pozik atarana sortik. Eta Jone, orain egunera etorrita, nola ikusten duzu egungo panorama? Ze esan duzu garai batean Bilbon zaila zen, akaso orain eraldatzen ari da politika ulertzeko modua, indar korrelazioak ere, nola ikusten duzu egungo panorama? Nik uste dut asko aldatu dela, eta Bizkaian aldatzen ari da. PNV-ren nagusitasuna nik uste dut ez dela izan zan moduan, nik uste dut jendea apurtzuet aspertuta dagoela, ikusten du politika horiek baliogarriak ez direla benetako arazoi aurre egiteko. Bilbon politika horregaz auzoak kategoria desberdinak dekiezela, lehenengo auzoak daude eta bigarrenekoak, eta gero indar gehiago imintzen da hiri erdian eta baztertzen direla beste auzoak, eta hori nik uste dut izan dela gauza bat jendeak boto emotera joan danean kontutan hartu dauena. Eta gero beste aldetik Bizkaian gauza bera ikusten da. Eta politika zaharrak ez direla nahikorik momentu honetan daukagun erretoi aurre egiteko. Konturatzen ari dira, eta gero beste gauza bat dagoena ere Bizkaian da, zer nolako ondu lertu behar da, klientelismoa dagoen momentu honetan, toki askotan, eta hori ere, jendeak ez du nahi. Eta gero horrekin batera, gai estrukturalak daudela hor, osakidetza, beste gauza batzuk, eta nik uste dut horrek eragin handia izan du, eta ikusten dugu apurke aldaketa datorrela. Gaur irakurri dute naizen fokus berri bat dagoela, eta Otxandiano eta Pradalesen arteko zatia oso txikia dela. Horrek esan nahi du, apurke ezker abertzale Euskal Herria Bilduk irabazten ari dagoela, eta bere tokia, behar duen tokia, jartzen. Orduan hori berri pozgarria da, eta nik uste otorti doala asuntoa. Aldaketa igual datozen hauteskundetan ez dugu ikusiko, baina epertainera aldaketa hori etorriko da. Jone Gorizelaia, Gabon, hasteko eta behin, orain bazetorkidan burura, txori txiki batek noiz behita aipatutako esaldi bat, Juanita, llevas suelto? Ze garaira garamatza horrek, Jone? Ezagutu ez dutenek, igual ez dute ulertuko nolakoa zan Jon, ez? Bere momentuan atxiloketa batzuk egon ziren, eta Garzonek erabaki zuen deklaratzera eramatera Joni Digoraz. Orduan, Joni Digorazen erantzuna izan zen, Zornotzatik Madrilera eta Madriltik Zornotzaraino dagoen distantzia bardina da. Ni ez nazioan gozu etorri gure baduzu.
eta evidentemente Garzon esan etorri, baina atxilotu zuen Jon. Orduan eraman zuen atxilotuta eta momentu konkretu batean esan zozkun Garzonek fiantza bat jarriko zuela. Eta fiantza hori pentsatu genuen, fiantza normal bat izango zala, hau da posiblea. Baina esan zuenean kopurua, nik orain ez dugu gogoratzen, baina kopuru superaltua zan. Orduan Jonek begiratu zoztan eta esan zoztan esaldi hori. Juanita, has traído la calderilla? Eta orduan Garzon aserratu zan, pillo hartu zuen kriston moskeoa, esan zuen, kartzelara bialtzen dut eta gainera barre egiten deu, hau ulertezina da, urten zan super moskeatuta, eta gu geratu ginena, jakinda, kartzelara zijoala, hori imposiblea zalako ordaintzea, baina baita ere jakinda fiantza bat jarri ezkero, posiblea zela urtetzea, errekurso egin genuen, asko bajatu zen fiantza, eta hilabete pare bat kartzelan pasatuta gero kaleratua izan zen. Esan behar dodana da, momentu horretan ere, hotela geneukan hartunda beraren txat, esan zozkuelako fiantza jarriko zuela. Eta gero, sartu ginenean tazian, ni sartu nintzen Adolfo Araizekin. Eta justo berrietan emoten zuten Jon Igoraz kartzelaratua izango zala. Eta tasista esan berbetan, eta zizan, Jon Igoraz hau eta bestea da, baina beraien abokatuak Adolfo eta ni kotxaren atxekaldean gure karterarekin ez genekien zer egin, zer esan, izilik hotelera llegatu arte. Garai desberdina ziren, baina anekdota batzu badauzkaguz. Behintzat, baten batek akaso, garai batzuren irudiare egin zezan, emakume abokatu izateak ere, Jone, horrek utziko zizun, zeure ibilbidean, ez dakit, arrastoa, zaporea, esperientzia? Erabaki nebanean abokatua izatea, ez neukan buruan olako esperientziak eta olako bizipenak izango nituela. Hasiera batean pentsatu nebanean beste gauza batzuetara dedikatzea. Hau da, ni bizi nintzen Bilbon Bailen kalean, eta han zabaldu genuen lehenengo bulegoa, eta han ezagutzen nituen garai hartan hor bizitzen ziren pertsona asko, travestiak bere garaian nolan deitzen zirela, hor txaperoak eta, beste esklusio handia egon zanan, eta, delito pillo, eta momentu hartan atxiloketa asko egoten zirela, eta horrekin beti lotura zuzena izan dut, eta pentsatzen neban, hori egingo nebala, baina gero, bizitzak eraman nau beste toki batera, ikasketak burutu nituenean, lehen ezaguten neban, baina laguntasuna gehiago sortu zen gure artean Edurne Bruarekin eta gero hainbat pertsonarekin, eta batean agertu zen Josu Muguruza, eta Josu Muguruzak esan zozkun. Emakumea behar ditugu, toki guztietan, ezker abertzalean emakume gutxiago daude, defentsan aritzen zirenak momentu hartan bakarrik ziren gizonezkoek, ezagoen emakumerik. Orduan, ez duzu ezagutu Josu, baina kristolako kapazitatea zeukan pertsonak konbentzitzeko, eta azkenean, gauza bata eta bestea dela, sartu nintzen horretan, hasi nintzen Kepa Landarekin eta Txema Monterokin Sestaoko bulego batean, eta gero jarraitu. Eta egia da, gauza biak nazta izan dodazela, eta esperientzia izugarria izan da. Joatea Audientzia Nazionalera eta han burrukatzea eskubideen alde eta eskubideen defentsan, azaltzea Euskal Herriko gizartearen aurrean, zer gertatzen zen inkomunikazioan, zelan burutzen ziren ikerketak, eta hainbat gauza, esperientzia oso importantea izan da, baina batez be geratzen azena da, zelako irudia emon dugun, nik uste ondo egin izan dugu zela gauzak, eta zelan emon dutxegu laguntza, momentu horretan behar ziren guztiei.
Ziur askorako eman dezakela elkarrizketa honek, lehen aipatzen genuen, Naroa eta biok platora etorri beharko duzula, honi buruz luze eta zabalaritzeko, edo nola ere galdera azkar batzuk egin nahi nizkizuke. Urte hurrena, Garako 25 urte, Kabakax auziarekin lotuta, Garako zuzendaria, kazetaria, zure bertan zinen, auzitara eraman izanaren urte hurrena ere bai. Labur bada ere, ze analisi egingo zenuke, pixka bat bi gauzak uztartuta? Gararen sorrera nik uste dut berri oso nahi izan zala. Nik uste dut Euskal Herrian behar zan olako medio bat, eta sortzearena nik uste dut importantea dela, eta 25 urte mantenitzea arazo guztiak gandituta gero, berri ona da. Bestetik, bestea guretzako momentu hartan, demanda bat eukitzea eta bankiloan jesartzea, egia kontatzea gaitik, eta gertatzen zana esatea gaitik, izan zan gauza bat, justizia ulertzen baduzu zelan funtzionatzen den, ulergarria da, baina zeukan nondik hartu. Lehenengo epaiketa izan behar zan, Inigoren auzia, eta lehenengo epaiketa izan zan, adierazpen askatasunaren aurka, eta, egia da gero ondo atara zala, baina nik ez nuen inondik inora espero, eta kontutan hartu behar dana da, zelako elkartasun sarea sortu zen, eta azkenean ondo atara zala. Zentzu horretan, arilkatu nahiko nuke, justizia feministaren, justizia propio eta feministaren beharra aipatu izan duzu. Deigarria, Kabakax auzian esate baterako, Ugarteko bezala ezagutu zen polizia burua akusatuen eserlekuan ikusi aurretik, Iñaki Soto Garako zuzendaria ikusi genuela, eta deigarria baita ere, egunotan, ertzain batek, genero indarkeriagatik, babes egoeran zegoen emakume bati eraso egiteagatik isun bat jaso duela. Justizia feministarako, oraindik ere, pausu dexente urratzeke, ez da? Ikusitakoak ikusita. Nik uste dut momentu honetan gauza asko egin behar direla, esateko benetan justizia feminista dagoela, ez dago. Ikuspuntu hori justizian faltan dago, oso jende gutxi deko eta horrek gero ondorio zuzenak dauzka epaietan, baina ez bakarrik epaiak botatzen direnean, tratua nolakoa da, gauzak nola egiten diren, zer nolako tokiak dauden emakumeak justiziara llegatzen direnean, zer nolako laguntza, hori guztia aldatu behar da, hor jendea ikasi behar du, fiskalak ikasi behar dute eta epaileak ere, eta horretan ikasteko asko dago. Eta bestetik, nik hori beti lotzen dut justizia propioarekin. 3 poterea daude edozein estatuan, gu estatu nahi dugu izan, independentzia aldarrikatzen ari gara, eta horretarako 3 potereak eduki behar dugu. Arrazoi desberdinen gaitik, euskeraz ezin dugulako epaiketak egin, euskararen erasoak ikusten dugu egunero, zer nolako tratamentoa dagoen ikusten dugu egunero, eta nik uste dut justizia propio aldarrikatzea dela gauza bat pendiente daukaguna, eta gainera momentu honetan indarrean dagoen estatutua eta legeak posibilitaten dute hori egitea. Orduan aldarrikapen pendientea, urgentea eta harik eta lasterren lortu behar dana. Jone, hitz horiek esan da zer gutxi gelditzen den azpimarratzeko. Azkeneko pare bat galdera, ekinek esan dizun bidetikan justizia feminista, zuk esan duzu, egon ez dagoela, hori argi dago, baina ikusten ditugu ere justizia feminista, baina emakumearen beharra, indarra eta babesa ere behar dutela, adibidez, espetxeetan zukurtetan ikusi duzu zegora dauden, emakumezko presoen arteko egoerak ere, krudelak izan dira, beti esan da, ezta? Edozein ambitotan, edozein ere muetan, emakumeak ere bi aldiz biktima eta kartzeletan ere ikusi duzuna zer? Ni beti esan dut kartzelak gizonentzako eginda daudela. Eta horrek ondorio zuzena dauka. Kartzelak ez daude pentsatuta emakumen beharrei aurre egiteko. Emakumeak beste gauza batzu behar ditugu, eta emakumeok umeak dauzkaguz. Eta hori ere kontutan hartu behar da. Ume txikiak eta errelazioak desberdinak izan behar direla. Eta
Horretarako gauza asko aldatu behar dira. Kartzelan barruen, baina baita ere gero zer nolako aukerak emoten dotzie kaleratuak izan behar direnean, zer nolako laguntza planteatzen da kaleratuak izan behar direnean. Eta hori ere pentsatuta dago gizonentzat, eta orduan ni beti planteatu izan dodana da, aldatu behar dela. Bere momentuan, Gasteizko Parlamentuan ibili ginenean proposamen desberdinak egiten, atala handi bat prestatu genuen gai honekin lotuta. Eta hori oraindik dago aztertzeko eta egiteko. Nik uste dut momentu honetan Eusko Jaurlaritzak eskumenak eukinda, horretan gauza asko aldatu behar dituela eta gauza sakonera joan behar da, ze estrukturala da gertatzen dana, eta denbora dago, urtebete eta piku daramate, gauza batzuk aldatu dituzte, aldatu dituzte estrukturak, margostu ez dakiz zer imini, baina benetan aldatu behar dana da barruko gauza guztiak, eta hori da lan pendiente bat, eta gainera urgentziz hartu behar dana. Hori da, zuk esan duzuna, ez makilatzea, baizik eta aldaketa estrukturalak ez izatea, ez bakarrikan soilik margoketa. Jone, denei galdetu dizuegu elkarrizketatu guzti, astez aste eta noski zuetzara libratuko. Hauteskundeak noiz, baduzu porra bat? Ez daukat porra bat, gure ez dudana da konsiditzea ekoparen finalarekin. Eta ez dut uste hori ez dala gertatuko, baina aukera egon badago, segun nola planteatzen duen, ze hori apirilean da, eta hortze dabil. Nik uste dut apiliraren bukaeran, ze beraiek ez duten nahi Europako hauteskundearekin bate egitea, eta maiatzean egiten badute nahasketa hori izango da, fijo, orduan apirilaren bukaeran da nire zera. Ez dakita azken asteburua zelan jausten dan, baina hor kokatzen dodaz nik. 28 hortigan bueltan. Hoixe zure porra, amaiera, behin eta berri Sevilla, hotela hartuta daukazu eta dena. Erreala Atletik Erreala ikusteko aukera izango dugu eta horrela bada elkarrekin eskutik helduta? Nik ez daukat ezer Realaren kontra. De hecho, guk ez badugu beraien aurka jokatzen, gure dodana da irabaztea. Elkarrekin joaten bagara asko hobeto, ondo ibiliko gara, baina hori bai. Real zale guztientzat mezua Atletik aurten kontran jolasten badu irabaziko du. Beno, ez daukazu ezerrez Realan kontra, oraintxe Real zalek seguroen akatu nahi zaituzte. Jone, broma. Jone, plazerra zurekin hitz egitea, beti zabiltza lanean, jubilatu bai, esan duzun bezala, abokatu bezala bai, baina mesedez. Ez jubilatu, Euskal Herriko bizitzatik faltan asko otako zintugun eta. Beraz, mila eskerzu eta leheno esan duzu, zukai izan zerela, egiteko egin dituzun gauza asko, familiko babesa izan duzulako. Eta esan da, zure familiare geldik egotekoa ez da, zenbat gauza egiten dituzuen famili guztia hortxe izan da. Jone, mila esker, plazer bat. Bardin, eskarrik asko musu bana eta gure duzuen arte. Musu bat, urrungoan hemen, Jone. Europea de dar cabida, protagonismo y cauce de expresión a la pluralidad de realidades nacionales que la conforman. Que reconozca a las naciones sin Estado y regiones con competencias políticas y legislativas un estatus único y singular que garantice su plena participación en el diseño de las políticas y la toma de decisión. Erabakitze eskubidea Europan, amnistiaren legea, hauteskundea, haze mogolloia. Jo nolana eta Maite Jubiria Gabon. Haze mogolloia, hemen gendozen Atletik, Reala, Sevilla, plasta, aurrean. Ondorioz, kontatu duzu, zer, dena egin dagoia, Maite? Zeri buruz, finalari buruz entzun dute Jone kolako mehatxu bat bota diela Realzalea zera, bai? Realzalei, eta, nik uste dut, oa indikan,
komeni da hainbat partidu jokatzea horrega itxi baino lehen, eta geho Euskaldun batek eramaten duen kopa. Ez omen du ezer Gipuzkoarron aurkakorik ez omen du, badazpada hori aurretik bota, eta gero, zaka, zaska, aizkoraka. Nik uste postulatzen ari zela ja, Atletikeko presidente izateko, zer zaio ja, emakume bakarrik ez, izatea Euskal Herriko lehendakari gorenaren postua. Bai, hori da, berez lehendakari izatea edo Bilboko alkate izatea ez da Atletikeko lehendakari izatea postu gorenean. Bueno, esan dakoa togein bueltatuz, ikusi dugu, Urkullu lehendakaria nola ibili dan Europan barna, eta, beno, ze solte eta ze gustora eta ze argi hitzak eta ze nazio eta ze estatu eta hauteskundetan gaude, edo? Ba, nik ez daki kontatu hien berak badaukala kajoi batian sartuta estatus politikoari buruzko proposamen bat, eta, bueno, basain bat legealdi inditula, eta kajoitikan ez du latea, bueno, bazegola akordio bat horren inguruan, eta horri segidarik ez diola eman, ez? Nik uste Kaukausek egin du lana eta egiten nahi den lana zoragarria dela Europa mailan, eta uste dut horren atzian badaudela horra aurrian agertzen direnez gain beste pertsona askok eta elkarte askok lan hori bultzatuta azkera urteotan, orduan errespetu osoz, eta uste dut hori bezalako mezua pasatzen Europa ondo dago, baina nik uste dut, bueno, batez ere ibilbide politikoari agurrezateko unea iristen denean, norberak zintzotasunez jokatu inbardula bere buruarekin eta besteekin, eta onartu, bueno, izan ditun mugak edo bere bidean jarri ditun esiak bide hori luzera junez dadin Euskal Herriaren kasuan. Nik uste ez datorrela bat ere bat bere legatu politikoarekin, ez? Argazki hauek beti saiestu izan ditu, agertu da orain Aragonesekin eta Simeoni Korsikakoarekin. Baina ez da Urkulluk bere legatu politiko gisa utziko duen irudia, guztak goratzen zareten. Desklasifikatu zituenean bere paperak Kataluniako eskuartzearekin eta hor bat zegoen email oso kurioso bat, nola Kim Torra, Generaliteko presidentea torri zenean, nolabait idazten zion Pedro Sánchezi esanez, bueno, eske harrera egin beharko diot, daukalako ez dakiz zer, eta halako konpromiso batekin, ez? Eta hori nahiko adierazgarria da, hortik zatoz eta orain egiten dezu argazki hori, ez dakit den hori, bere legatu hori orekatzeko edo bueno, hauteskundea datoz eta... Edo bate daki, orain jubilatzeko puntu hontan daula, esan eta lehendakari moduan, orain jubilatzeko puntu hontan daula, ikusiko dugu beste Urkullu bat ateratzen? Urkullu soberanista, ez dakit animali mitologiko bat izan daiteke baina. Lehendakarien ibilbidea ere oso berezia da, nik goratzen naiz, pixkat Ibarretxeri denok aitortzen diogun, pixkat erabakitzeko eskubideen alde egindako lana, baina ikusin bartzen Ibarretxe zegoenean aurreko gobernuan zen olako jitea zeukan, eta lehendakari gisa hasi zenean baita ere, nondikan markatu zuen bere ibilbidea. Egia da gero evoluzio bat egin zula, eta oain geratu da, nik esango nuke historiako lehendakari soberanista bat bezala, baina nik uste tine Urkullu pixka zaila badaukala, horrekatze saiakera horren aratago, nik uste zaila daukala, nolabait naziogintzan lehendakari ausart bat bezala historia pasatzeko uste dut. Urkulluri egurra ematen segitzeko tarte izango dugu, gizara joa, jubilatu edo erretreta hartzeko den honetan, edo nola ere, zer deritzozue Europan kaukus honek planteatzen duenari buruz. Egia da, gure esku dagoko bozeramaileak ez dut izen esango, zeren beranaiaren izen esaten dut beti konfundituta, naroa lagundu dazu, izena bizenak mesedez. Josu Etxaburuk kaukusa aipatu zigunen esan genean, wow! Ez da estatu batuetan bakarrik existitzen, Europan ere badaukagu, edo nola ere interesgarriak, Korsikako lehendakaria, Kataluniakoa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoa, egia da, ez Ipar Euskal Herrikoa, ez Nafarroakoa ez zeudela, baina edo nola ere, estaturi gabeko nazioek Europan toki izan dezaten, honek izan dezake bidea, urratu dezake benetazko bide bat, arau bide bat ereiki, besteak beste Kataluniako festa ez errepikatzeko, hori izan dezake helburu? Bueno, helburu bai, eta ikusiko dugu zer bide egiten duen, ez? Baina nik uste interesante dela pixkat perspektiba zabaltzea, igual 2011-tik zabaldu zen ziklo politiko osoari, ez? Porque gatoz Josu Etxaburu eta gure eskuren eskutik dinamika sozial oso potente batetik, testu inguru
politiko aldakor batetik, ez etorri zen Katalunia, juntzen, orain beste egoera batean dago, Eskozia ber, hor daude elementu batzuk, eta gero dago karril akademikoa esan dezagun, ez? Eta hor Eusko Ikaskuntzak ere egin zuen lan bat 2020an aurkeztu zen, eta orain nolabait segida ematen zaiola horrekin. Eta, bueno, denak elikatzen du bide bat, gero horrek ze momentutan kristalizatu dezaken emaitza batean, eta ze emaitzatan ikusiko dugu, baina nik uste kontuan hartu behar dela karril diferenteak hor nahaztu egiten direla eta elkarri elikatu ere bai, ez? Eta batez ere, ikusiko dugu, batzutan heldutasun puntu batera iritsi behar dira gatazkak, heldu ahal izateko, orain Espainian hitz egiten ari da nazio eztabaida, ez dakigu ze terminotan ikusiko dugu, baina hau bultula 7 urte edo ez den posible, orduan, ikusiko dugu. Nik uste hori interesgarria dela, oain Europarra hauteskundak izango direla laizter, helduen ekainean, nolabait planteatzea posibla dela, nolabaiteko eztabaida lasai bat ematea erabakitzeko eskubidearen inguruan. Nolabait autodeterminazio eskubidea edo erabakitzeko eskubidearen inguruko lana egina badauka Europak Batasunak eta kanpoari begira onartzeaz gain bultzatu du bere interesen arabera, goratuko nuke, Sobiet Batasun oiaren errepubliketan nola bultzatu zuen horren independentzia prozesuak, edo baita Jugoslavia oian ere, orduan, aitortu die hainbat herriei autodeterminatzeko eskubidea eta independentziarako eskubidea. Gero, Kataluniako auziak eta Eskoziakoak ere bai, baina ere agian pixkat gutxiago, batez ere Britainia Handieko gobernuak hartu zuen jarrerarengatik, besteengatik, prozesu horiek erakutsi zuten zegoela hutsune hori. Europako Batasunak ez daukala erabakia zer egin olako prozesu bat ematen baldin bada bere baitan, bere klubaren baitan. Eta horrek eskatzen du, zuk aipatzen duen bezala, lan akademiko hori, legegileen lan bat, nik uste eztabaida politikoa poliki gozatzea bertan, ondo dago, eta orduan nik uste hor ondo dagoela lehendakaria hor egotia, eta Korsikako lehendakaria eta Kataluniako lehendakariekin batera, hori bezalako aldarrikapena aitzinaratzea, ezta. Piskat, Urkullu hori aitortzeko, ez da izan dadin, jantzten duela asko lan bide akademiko hori olako argazki batekin osatzea. Eta bere tokian dagoela lehendakari bezala nolabait hori, mezu hori pasatuz Europa mailan, ez da? Bueno, argazki horrekin, orain argazki hori hartuta, hainbat argazki ikusiko ditugu hemendik aurrera ere, hauteskundeak badatozela, ez dizut zuri maite galdetuko porraz, ze bota zen egun aurrekoan, baina Jonek ere esango, apirila maieran denok daukagun data posible hortan, ez da? Denok dakiguna, kazetari bezala zuguk ere, zeo zer gehiago badakizu, filtraziorik? Jakin bat ere, eta porrak egiteko ez dakit behar diren datuak edo zer, baina ez dakit, ikusten nuen, naturaltzat genuen apirilaren 21 izango zela, bakarrik falta da Sevillako finalaren ondoren biharamunean egitea, hori besterik ez genuen behar. Ja, parte hartzea beste behin jeisteko, hori ere... Joneren preokupazioa hori izan gainera, eta Reala eta Atletik balima, eta depende zein egaltzen duna, akabo, hor kontuz. Hauteskundetan zertaz ziteken. Baina, esan da, pixka bat hauteskunde lehia. Nola ikusten duzue, ari da ja markatzen, ari dira azpimarratzen, zer dioz ere bai, Otxandianok Pradalesi botako gobernatzea horren inguruan, badude gauzak. Ez dakit, niri pixkat atentzia eman gero egia da, bereiztu behar dela, niri Feijóo torri zitzaidan burura. Horrela ibili delako, desesperatuki, ez dakitzen denbora, bera investitzeko saioan, ez? Egia da, H. Bilduren markoa beste badela, eta beti dela, indar progresista batzuen artean, ikusi duguna Iruñan eta Nafarroan, ez? Orduan, niri iruditzen zait, ez dakit, aukera erretoriko bat, aurre kanpaina luze honetan, planteamendu hau mahai gainean jartzeko, baina nik uste interesante izango dela. Gaurko EITB Focusak erakusten du lehia estu-estua izango dela aspaldiko partez, ez dakit noiztik, baina olako emaitza esturik nik behintzat ez nuen buruan, eta ez bakarrik alderdien artean, ez? Bi lideren arteko balorazioan, iaia empate tekniko badago, eta hori, ez dakit askotan gertatzen, inkesta bakarra gogoratzen dut, oposizioko burua, ia gainditzen duena gobernuko hautagaia, eta izan zen Maialen Iriarte eta gero irabazi egin zuen. Ez dut esaten hori gertatuko denik, baina desde luego, datu oso adierazgarri batzuk daude inkesta horretan, pentsateko lan pixkat izango dugula. Nik uste
EH Bilduk ez daukala arazorik lidergoen inguruan eta uste dut oso lidergo potenteak eramaten ditula hauteskundetara, eta hori ni uste edozein begiraleko aitortuko du hori, Maialen aipatu duzu, nik Nafarroako kasua aipatuko nuke, baita Nafarroan zen Iruñan. Eramaten ditun nolabait zerrendaburuak oso potentea die, baina EAen nik uste dut daukaten arazo nagusia da aliantzena, eta nik uste dut pixkat Otxandianok bota duen, ez dakit hor dago hori edo mahai gainean jarriz, nik uste nahi zuela nolabait hautsi aldez aurretikan ezarritako errelatua aliantzen inguruan, ez? Nolabait semateko jakintzat orain arte gertatuko dana. Nik horrela ulertu nun. Zergatik, oaingu begiratzen baldin badegu Madrilgo eskenatokira, begiratzen baldin badegu Iruña edo Nafarroko eskenatokira, segurazki horrematen ari dire aliantza batzuk proiektu eta egitasmoen inguruan, edo beharren inguruan, edo premian inguruan, inor gutxik aldez aurretikan aurreikusten zituen, ez? Eta nik uste dut berak nahi duela hautsi, orain arte egindakoaren kasik patu hori, ez? Eta uste dut, hor asmatu dula egila da batzuk esan dute, jauke inzuna eta barrekoa. Nik uste dut berak ere bai testu inguru batean kokatuzun, ez? Nolabait argi izan ez eskuina kanpoan ustearen premia hori, eremu ezberdinetan, eta gero programa eta inguruan adostasunak, herri mailako adostasunak iristeko apostu hori, nik uste dut ondo azalduzula berak ideia, ez? Baina, finean, asmoa baldin bazen, haustea edo sortzea kalapita pixka bat, eskenatokian, hori lortua da. Eta egia sortzen dezula alako imaginario bat, zuk defendatzen badezu, lehenengo indarra gobernatu behar duela, ari zara más o menos postulatzen, lehenengo indarra izan zaitezkela, ez da? Orduan, eta hori... Ambizio bat proiektatzen du. Fokusen pizka batzuk botata, ideia hori, en fin, ez da daiteke... Akaso euroiria fokus, barko genuke, ezta? Potik hasita, Kantabria alderaino, ez? Eta horrela, akaso kolore mapa bat osatu, ze badirudi askotan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gertatzen denak agintzen duela. Argi, ze kasu batzuetan Bizkaiak agintzen duela ematen du, eta kasu honetan EITB fokusi kaso egin ezkero, badirudi bi indar nagusien artean muga geroz eta laburragoa dela, eta gora egiten duela, Pradales eta Otxandianoren arteko norgehiagoka horrek. Podemosek zer egingo ote du? Gaur aurkezpen kontuak, banatuta aurkeztu ezkero ia ordezkaritza galtzeko zorian, Ezker Federal hori, eta batera aurkeztuta berriz, hortxe emaitza txarrekin. Tira, inguru maria honetan datak, noiz, zer, norra aurkezten da, azen asmasa, Gasteizen, kalean, zer diote Euskal hiritarrek? Bai, badakit, bai. Sí, bai. Batzuk, bai, a ver, PSOEko Andueza, esko PNV-koa aldatu dute, eta gero Bildun ere aldatu dute, esan daiteke neska bat? Ez, orduan, ez gogatzen. Eta besteak, gehiarik ez. Aurpegiak kokatzen ditut, baino izenak ez. Badakit badagoela Peio Otxandiano, baino besterik ez. Bildu, bai. Pues creo que uno es Andueza, otro es Pradales, y el de Bildu, que es el que ha cambiado ahora, que Otxandio. Pepe creo que es el de André, digo yo, será. Ez dakit, maiatza nola, pentsatzen dut. Igual europear botazioak baino lehen. Hauteskundeak? Ez dakit, maiatzan. Yo creo que serán allá para un poquito antes del verano, para junio, por ahí, más o menos. Bai, baina oraingoz ez dakit. Bai, alderdia oraindik ez dakit, baina badakit, ezkerrera. No soy muy amigo de los políticos, pero seguramente sí votaré, sí. Yo ando ahí un poco Bildu, un poquito... ¿cómo se llama este? PNV, no sé, ando ahí, Partido Nacionalista. Argigarria, jendeak hiritarrek kalean esandakoa, lasaigarria, akaso
Bai, esaten dute, bozkatzeko aukera gurea dela, eta gu gerela soberan hortan, ze beldurra. Ikusita zein da bai, berri horiek, jarri denak, ez dakit. Oso ondo, ze lasaitasuna maitea. Ez kezkatu horretean, horrek esan edu, herritarrek baituztela bere kezkak eta baituztela bere arazoak eta horri erantzuten diotela iristen denaren momentua. Eta piztuko denan ez da bai da, paperetak iritsiko direnean eta barrekoan haien lana ingo dutela. Nik aipatuko nuke hauteskundea batan, badautela bai elemento berezi bat, da azken hauteskundeekin konparatzea oso zaila dela. Pandemia garaian gertatu zalako, parte hartzea eskasa, goratuko zuez kritikak egon ziren, testu inguru hortan egin zirelako hauteskundeak. Orduan nik uste, zaila izango dela horrekin agian erreferentziak hartzea, ez? Horri gitzen baldin bazaio, bi alderdi nagusik zerrendaburu aldatu dutela eta bar, bueno, nik uste igual gehiago behiratu behar dugula, oain gatozen zikloak utzitako pixka bat joera horri, ez? Markatzen dula gainbera hori AJaren aldean eta gorako joera hori EH Bilduren kasuan, eta handikan apainatu pixka bat azterketa egiteko, ez? Nik uste, oindala 4 urteko konparazioa oso komplikatua dela, ze azkenean pandemia batean jonden. Zateko parte hartzain importantea denez ere? 20 urtez, 5 hauteskunde egin dira, beti izan da joera berantzko joera bat izan da parte hartzea, beraz, ez dakit, igual 2020koarekin alderatzea ondo ez, baina hamasikoa gainditzen duen 60koa izan zen parte hartzea orduan. Benetako lehia egoteak ere lagundu dezake jendea pixkat animatzen. Hautagai berriak izateak, ikusten dugu oso ezagunak ere ez direla, baina ikuste horrek Euskal Herriaren alde honetan bintzat badu dela zentzu bat, eta da jendea oso bere markakoa dela ere, eta PNV-koa bozkatuko du, Pradalestinen ez badaki ere, eta Otxandianok ere ez du behar igual Otxandiano abizena, baina bai EH Bildu abizena. Nik uste kasultan markek baukatela tiroi bat, PSR tradizio luzeko zera da. Beste leku batzuetan ikusten ditugun volatilidade eta joera personalista horiek hemen behintzat oso tradizio luzeko parrokia dauzkagunez ikuste. Abizen ezerriak ja parrokian. Ikusi dugu aste honetan ere, Erkidegoko EAeko lurraldetako zerrendaburuak aurkeztu direla dagoeneko, batzuk ezakit ez ustez harrapatu zaituzeten edo ez? Nik ez nuen espero Denis Itxaso aurkeztuko zenik Eskola Legebiltzarreko hauteskundeetarako. Besteen artean ez dakit sorpresa ondorik dagoen, egia da, lehengoan Iñaki Galdosek ere aipatzen zuen, pixkat harrigarria dela gertatu zaiona Jari Araban, ez? Oinarrietatik ateratako proposamen batek lortu duela zerrendaburu izatea Araban, hori ez da oso ohikoa, zen normalean alderdiko zuzendaritza batek proposatzen duenean, hori juten da. Hori hortik ateratzen dena, segurazki Podemos izan da, Galizian, esan duelako batek ez bozkatzeko sumarrekin ez joateko, hor badaude. Egia da, justu gaina horreko astean Ortuzarrek egin zituen adierazpen batzuk haien prozesu kongresualari buruz esan ez, alderdi serio denean, alderdi iristen zara kongresura sorpresari gabe eta gauza guztiak erabakita aldez aurretikan, eta, gero Arabatik beste mezu bat iritsi zanez. Nik ez dute aparteko sorpresarik hartu, egia da, Otxandean aurkeztea Araban zer esana eman du, baina, nik uste argi dagoela, edo denok ikusten duguna, Araban badagoela lehi bat, begiratzen dugura Foru Aldunditan eta herri mailako hauteskundeetan zenolako emaitza lortu duen ezkerreko soberanismoak, eta nik uste dute Otxandeno lehiatzera ateratzen dela lasterketa hontara, eta hori argi eta garbi agertzen da, eta gero gainera oso ohikoa izan da, begiratzen baldin modu historikoa ere, lehendakari gai batzuk ez aurkeztea jatorriko edo haien sortu diren herrialdean, baizik eta beste toki batean oso ohikoa izan da, ez nuk hartuko beste zeharik ez dara. Jarraituko dugu, hauteskunde lehian hitz egiten, izan ere astez aste, ez usteko ugari izango ditugu, eta bateak izan ere Arriolari ere galdetu diogu, ez, pensa, eta porra zer nola ikusten duzu, eta hoxe gota diguna.
Arratsalde honen entzule maiteok zer moduz gaude, partida bikaina dator gurera, hauteskunde autonomikoak datoz eta jokalari batzuk jada hasi dira hitz batzuk esaten, batzuk TikToken ere badaude, estrategia berriak ikusiko ditugu akaso, informatzen joango gara. Baina momentu honetan kinelak topera dabiltza, porrak handitzen doa zegunek aurrera eginenean, eta zein da galdera, zein egunetan izango diren hauteskundeak. Kaleko iskinetan apirilean izan daitezkela esaten dute, baina oraindik ez dakigu ezer. Zer uste duzu zuek? Egin apostuak, bien bitartean, izan ontsa. Nik behar dut jakin ja, zeren emanaldiak ditut, eta, klaro, sobrezito horrekin ez da nahikoa. Ekine, zer montra dabiltza Urdaibain? Baiz, hauteskunde buruz hitzitari utziko diogu. Sentitzen dugu, aktualitateak alaxe horretara behartzen gaitu. Aztu zait lehen spoilerra egitea, Denis Itxaso zerrenda buru dela. Jakin ez genekien, baina bagenuen alako usaimen berezi bat eta gure platoan izango da. Laster. Eta galdetuko diogu. A ber, zer demontre nola etorkizuna nondikote datorren, ez dugu aztuko Espainiar estatuak EAen duen ordezkaria dela. Edo nola ere, Urdaibai, Kostak, saiatuko nahi zarilkatzen ez, egia da. Hauteskunde giro honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez da nahi egiten dugun zerbait. Lerroburuak dira, analisiak hemendik handik Iñaki Iriondori. Tiraka, zerbait gertatzen da Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan, ez da izan bakarrik akaso Urkulluren lehendakaritzarekin ze pasako den, orain Europara joan dela oso ez dakit, ausart, Urdaibai auziarekin ere atzeratuta utzi du lehendakariak. Bizkaiko Foru Aldundiak orde esan du, atzerapenik ez, 2 urteko tartea bar dutela, badakizuen New Yorken ere administrazio konsulia berritu omen. Tira, orain arte ikusi gabea, Leixuri Arrizabalaga, Urkulluri, zaska bat ematen. Y respecto a las dudas del lehendakari, respecto al proyecto. Eso tendrá que dar las explicaciones el propio lehendakari. Nosotras entendemos que todas las cuestiones son claras, se han debatido y se han analizado dentro del patronato, hay un calendario establecido y seguimos adelante en base a ese calendario. Hoi da, zaplamoko politiko bat, hola, eskua luzatu eta plast, holako bat, ematea, bezera Leixurik egin diona. Urdaibai Guggenheim, haze ikamikak dauzkatenak, zenbat, hilabete zenbat ja dagoneko urteak pasata ere ontaz hitz egiten. Ez dakit, agian ja lehenengo harria garai baten ardantza jarri zuen bere txaletarekin, baina Urdaibai eta Guggenheim, ze gauza konplexua, orain bai, orain ez, orain akaso estanbai bat eta gero ez, Jon? Pixkat, Arrizabalagaren bidearekin jarraituz, etorkidan burura, ezker independentistan egon da beti mantra bat, ez? Uste esan barzenuela, inoterietan zestapuntalari zatera zeneko Eusko Alderdi Jeltzaleko. Hora atera zituzten izar nagusiak, itxaso atutxak atera zituen, eta Leixuri zestapuntaz, beraz, zestapuntako ederra eman dio, ezta? Pelotazo, zebat. Ezkera independentistan beti egon da alako mantra bat, PNV urduri dago, ez? Eta, bueno, PNV urduri dago, gero hauteskundeak etortzen dira, eta, bueno, arrasatu egiten du. Eta, baina, benetan, orain ari da egiten urduri dagoenaren gauza arraro batzuk, ez? Gertatu zen Urkulluren desizendapenarekin eta Pradalesen izendapenarekin, ez? Normalen, jajotak ez gauzka ohituta olako leherketatxo internoetara. Eta honek ere nik uste olako tankera daukala, ez? Ikuste Urkullu esaten, bueno, 2 urteko gogoeta prozesu bat abiatuko dugu, bideragarritasuna aztertzeko orain, 2024an, baina gero alderdikideek esaten dute, ez? Gogoeta prozesu horren emaitza iragartzen dute, eta esan dute, baietz jarraituko dutela, ez? Orduan,
bai, gauza asko hauteskundeekin esplikatzen dira, baina nik uste adierazten duela lako, ez dakit urduritasun bat, edo bueno, barne, ez dakit gatazkatxo bat, baina bueno, bai, kokatu behar bat, eta... Akaso Maite, pixka bat atzera eginaz ere, Ardantzaren txaletaren txiste egin dugu, baina deigarria da, ez? Urdaibaik badu olako esan nahi bat, ez? Izan da, zerbait kutxuna, baina, ez? Halako azpiegitura faraoniko bat dan, bat batean, neko... Bai, egia esan, hitz egin ezkero bertako herritarrekin eta nik uste tolako kezka badagola, Urdaibaik berak daukanarekin, naturak eman dagoarekin, zaintzarekin, nahiko dauka, nik uste bere etorkizuna antolatzeko, eta hortan egin barko luke indarra, ez? Eta hor dauden proiektuak ere bai, interesgarriak badira, ez? Bai, nik uste... Nire aipatzen zuen pixka bat aritik, ez? Ez dakit nervioso, baina igual akats batzuk egiten ikusten dugu EAJak eta igual agian ez zain ziur bere buruarekin, ez? Zeren hemen egon den desadostasun horren inguruan, eta nik uste desadostasun bat egon dela. Naizta gero Hortuzarrek esan zuen kazetarien errua zara, kazetak ez zula ondo ulertu. Karo, hori izatea ere bai, badakigu zer transmititzen duen, ez? Baina berriz ere baintzuten baldin badezu, lehendakariak izan zuenan, nuke esango lehendakariak zalantza dakan egitasmo horri buruz. Ez dakate inolako elementorik hori pentsatzeko. Baina bera moratorioa lotuzuna gauzagarria zen edo ez erabaki bat hartzeko beharrarekin, hori horrela dago eta horrela grabatua dago. Eta lehendakarik ez du atzera egin. Hau da, lehendakarik ez du hitz hartu berriro esateko. Aizue, agian ez nintzen ondo esplikau, baina ni horren alde nago. Ez du egin hori, eta orduan horrek erakusten du, alderdi eta lehendakaritzen artean, badagola zerbait. Ez dakit honek mendeku txiki badan, hemen aipaturin beste ageingatik. Nik uste gaur bertan lehendakari esan du berriro agurtu nahi dula legealdia, eta azken legea onartu arte ez ditula dituko hauteskunde eta barko, nik uste berak nahi dula bere legaua darrikatu, eta momentu zehaz batzutan horrek arazoak sortuko ditula, baita ere hautagai berria proiektatzeko eta bere tonua eta bere estiloa hartzeko. Nik uste eta Urkulluk nahi du aldarrikatu bere burua azken momentu arte. Eta hori bilakatu daiteke arazo bat EAJaren estrategia horren baitan, orduan. Agian kasetariok ondo pasatzeko aukera izaten dugu. Eta gara ikusiko dugu, ez? Alde honen bat izan batzuen, ez da? Bai, gure intezen segura da girotxoa. Hauteskundeak apirilean baldin badira, falta zaizkigu 2 hilabete eskaz, Pradalesen urteako apirilaren 21. Hartzen ari garen gorpuzkerak itxura gehiago dauka, ez? Kafetera bueltako zera batekin, ez? Orduan zer? Urkullok esan zuen, ez? Ezen cumpleaños de alguien. Ai, egoita batean zer? Beste ura ere! Urkullu eta Morea ez genuen ezautzen hori arte. Beralde pikaro da. Beste 2 hilabete luzatzen bada kontua eta kainaren 9 egiten badira, takigu. Ez dakit, zenbateraino izan daiteke egin bizkat luzea transizio hori, ez? Gero ateratzen da Pradales esan ez, Osakidetza izango den lehentasuna, beraz, igual ez dago horren ondo, ez? Jaun eta jabe, gogoan duzu ez da? Nola, Bai, hoi bai, lehendakaria. Beno, en fin, beste aukera bat emango diogu kaleari. Leheno Gasteizen izan gara, gauza batzuk horri eskaxi hamar ikusi ditugu, baina konfiantza guztia daukagu. Eta Bilbora joan gara, galdetuz, jendeari. Guggenheim, Urdaibai, Guggenheim. Zer. Gaurkoan Urdaibaiko Guggenheim proiektuari buruz hitz egitera eta galdetzera jaitsi gara Bilboko kaletara eta hauze da jendeak uste duena. Nire uste ez da paranoa da, ez dago arrazoia zeratik. Paisaje oso ederra da, polita eta naturala. 5 Guggenheim badago, eta Bizkaian txikiagoa da, eta 2, hori da bilbeinada bat. La razón es un poco porque aquella zona está muy deprimida desde el punto de vista económico y yo creo que si lo hacen con cabeza no tienen por qué hacerlo mal, a pesar de que nosotros tenemos una casa allí en la zona de Urdaibai. Ni guztiz kontra nau, uste dut jarri diela oinarri eta interes batzuk, ez datozenak bat gure herritarren interes nahi eta beharrekin, eta orduan guztiz kontra nau eta espero dut etorkizun baten bertan bera geratzi plan hori.
nik etxe batean badaukat. Esaten emanik, kale galdeketa hontan gauza gehiago baterako zirela, ez da, Maite? Etxe bat Urdaibai alden ez daukazu ez da nahi ere, ez da? Norberak bereari begiratzen dio, ez? Baina, bueno, hainbat herritarki aipatu duten eskualde horren garapena, nik uste, gonbidatuko nuke jendeari begiratzeko eskualde hortan egindako proiektuak eta gaina tokiko ekonomiaren inguruan, berdin laborantzan inguru giroan eta beste hainbat alorretan egindako eta plantan emandako proiektuen zen nolako interesa daukaten eta nola erakuste duten posiblea dela eunetik eun industria nolabait eredu batetik abiatzea beste vektore batzutan sartzeko. Eta nik uste gainera naturaren aldetik ekarpen hain handia izanik, nik uste horrek ekartzen dula indar bat, ikaragarri bat, nolabait ez garapen sozial bati buruz eta kultural bati buruz, eta eskualde batek ez du zergatik bere arima galdu behar, olako proiektu erraldoi batekin, bere garapena bermatzeko, ez? Badirela beste bideak, akaso ez daien. Bai, bueno, eta nik uste gogoan izan behar dela, Guggenheimek eragin zuena Bilbon. Bilbo eraldatu zuen, eraldaketa horren ikurra izan zen, ez? Baina turistikoki Bilbo dagoen tokian Guggenheimengatik. Hori ez dakit Bilbok nola gestionatu dezaken eta nola eraman dezaken, Donostin nik uste arazo objektibo badaukagula turista kopuruarekin. Ez da izango. Ez dakit susmoa da. Susmoa ez, irudipena. Baina, klaro, Urdaibaik asumitu dezake horrelako azpiegitura bat horrek eragin dezaken turistifikazio maila batekin, ez dakit zenbatereneko izango den, ez dut esaten saldoka jendea jungo denik Urdaibaira, baina evidentemente Bilbok euska baliabide batzuk jendea barneratzeko edo jasotzeko eta Urdaibaik beste batzuk. Orduan, holako proiektu bat mahai gainean jartzen denean, ez dakit, nik uste gutxienez herritarrek zer esan pixka gehiago izan behar dutela, eta niri etortzen zitzaidan burura, ez dauka zer ikusirik, baina badauka lotura minimo bat, Donosti aipatu dudanez, Basque Culinary Centerren eraikinarekin gertatzen ari denarekin, eta da, nola proiektu batzuk egiten diren herritarren bizkar, ez beti, ez dakit, nahi duda sortu zaite etxea zeukanak esaten zuen alde edo kontra, ez? Ez du etxea bali maukazu agian. Batzutan izaten da, not in my backyard, ez duzura nahi zure lorategian horrelakorik nahi, edo, pixkat rollo espekulatibo bat ere izan dezaken, ez? Baina, horrez ez uztartzen dira, proiektuak nola gauzatzen diren, batzutan herritarren kontra. Horra apunte begin daitezke, bakizue Euskal Finantzen Kontseiluaren jarraitzaile sutsuan naizela, eta halakoetan beti datorrela ondo adieraztea, gauza bakoitza ze dirurekin egiten den, Gipuzkoako diruak non bukatzen duten, arabarrenak ez, hor normalki zorpetzea handiagoa izaten da, baina tira, halako ariketak akaso gehiagotan egin beharko lirateke, eta beraz eritzi jasoagoa izan dezakegu, konforme nago, ez ni ingurumenaren kontua, baina tira, eta azken apuntea, susmoa daukat, ikertu beharko dugu, baina ez dela ardantza izango Urdaibain bere etxetxoa izango duen lehendakari hoi izango den baten batek. Beraz, ikusten duzue, saltxa-maltxa honetan, ez dela osagairi falta, ez da? Urdaibaien asko jota ni txalupaz jaisten dut, Urdaibai zoragarria da. Eta listo, hortan utzeko dugu. Etxea ez dugu egingo, hori argi daukagu, ez da? Bai. Maite. Oraingoz, agur Guggenheim Urdaibain, eta kaixo Urdaibai. La retraite, à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite, à 60 ans. Hau ikusita, Brusela, Paris, Maule, ze kristo gertatzen ari da. Izan ere, gauza asko informazioa kontrajarri datorkigu, nahiz da nahiko argi izan zer gertatzen den, baina akaso kanpotikan ikusita oso nahasia izan daiteke. Ze gertatzen da laborariekin, laborarien protestekin, Maite? Nik uste dut hor badagoela elementu bat, edo testuinguru orokor bat, nekazaritza politikoaren ezagutu egun bezala agorpen fase batean sartu dela. Europa mailan PAK politika famatu hori martxan eman zen, nik uste horrek ekarri zula nekazaritzaren industrializazio
aro bat eta horrek emandula nolabait kapital metaketa batzutara lehen sektore horren baitan, eta horrek desoreka batzuk sortu ditu oso handiak. Horri gehitzen baldin batzaio, pixka bat merkatu askeko nazioarteko tratatu hoien eragina, horrek eraman du egoera batean nun nekazariek zailtasun handiak badituzte haien ustetegekin aurrera jarraitzeko, ez? Han hasi ziren mobilizazio horiek, Alemanian, Herberetan eta barkoak, eta finean nun laborantzak pisu politiko, ekonomiko handia dakan herrialde batean, Frantzian ebai, piztu da gatazka hori. Gatazka horrek baditu bere argilunak, nik esango nuke, ez? Alde batetik, nolabait protesta abiatu duten sindikatu horiek defendatzen duten nekazaritza eredua eta defendatzen dituzten esplotatzaileen izaera aipatu inbar dela, ez? Nolabait ez dituztela gehienetan babesten laborari txikiak maulen badutena hektaria batzuk, baizik eta ustiategi handiak eta aski industrializatuak, ez? Eta hor dago interes talka bat, ez? Baina ikusita Frantzia gobernuak eman duen erantzuna, nik zalantzak baditut, edo, lehen ditun zalantzak baieztatu indire. Hau da, sindikatu horiek defendatzen dituzten hainbat proposamen, aldaketa klimatiko hori aurre egiteko politika auzian ematen dute. Beraiek ez dituzte hainbeste arau nahi, beraiek ez dute hainbeste kontrol nahi, eta beraiek nahi dute haien produktua kanpora saltzea, mundu mailako 6. esportatzailea da elikagaien alorrean Frantzian. Hau da, beraiek esate dute sartzen direla produktua, mozkinak eta orduan jaisten direla prezioak, Frantzia esportatzaile netoa da. Orduan, esan detena, interes talka bat ikusten dut nik, eta uste dut defendatzen dituztenan gauzazko guzti zilegizkoak direla, nekazarik behar dute bizimodu hona izan, lan baldintza honak, diru sarrera egokiak, laguntza guzia behar dute elikadura buru jabetza helburu aurrera eramateko haien proiektua eta barrekoak, baina horrek ezin du eraman, nolabat aztertzera, Europa bezala eta beste herrialdeke bai, aurrera eraman beharko dituzten politikak benetan salbatzeko denona dan planeta hau, ez? Eta hor, nik uste, zalantza batzuk baditu dela. Eta horrekin batera nabarmenduko nuke baita ere Frantziako gobernuak eraman dula krisi hau, bere kontra zijoan krisi hau, nolabait nazionalismoaren aldarrikapen bat egiteko, laboraria da Frantziaren salbatzaile, Frantziaren irudia, laborarik gabe ez dago Frantziarik, eta orduan oso markoa ertsia ezarri du baita ere eztabaida horren baitan. Nik uste horregatik ulertzen dela gehiago euskal laborariek protesta horri egin dioten ekarpena, haien baitatik eta haien aldarrikapena mahai gainean ematen, esan ez, baldintza honak laborarientzako lurra babesteko neurriak baina hori batera gerrezen bar da eta ezin da kontrakoa izan, nolabait klima aldaketari erantzuteko premiazkoak ditugun baita laborarien gisa ere eta herritar gisa bezala dozen kasuan aurre eraman beharko politika horiek, ez? Orduan, nik esango argilunez betetako protesta badala, sentimentalki denok ikusten dugunan traktore bat errepidean esaten du hauek dire gureak, eta gureak dire laborariak, eta hori argi geratu inbar da, nik esango nuke laborantza sektore ekonomiko erraildoi gisara, aldala eztabaidatu eta arrazoi eman gauza batzutan, eta beste batzutan esan, aizue, denon artean aurrera eraman barko dugu. Ze ordegarria izan da, ez? Bidasoa inguru honetan, ez? Gipuzkoako ikusi ditugu sindikatuak eta patronala, garraiolariak txundigarria izan da, bat etorri dira, kexa eginez, ezin zutela behar bezala lan egin, ikusi ditugu kamioiak erregistratzen mugai garo bideetan, oso gora berezia, eta akaso zaila egin zaiguna ulertzen, elbe sindikatu alde batetik, beste mobilizazio bestetik, etxe gara hiri eskakizunak ere bai. Gero, ikusi behar da, LB dala sindikatu nagusia, nahiko banandua FSA-arekin, baina esan nagusia dela Euskal Herrian.
eta defendatzen duen herri laborantza ez dator bat frantziar eredu erraldoi horrekin. Horri gehitzen baldin bazaio, FDS-ako markoa oso marko frantsesa dala, horrek laguntzen du ulertzen pixka bat diferentzia horiek. Nik uste oinarrian adostasun badagola, nolabait lehenengo sektorea babesteko beharra hortan, baina bigarren zatian edozein gauza egiteko, galdera, elebek esaten dio ezetz. Elebek esaten du ez laborari behar ditugu babes horiek, baina behar ditugu arauak. Arauekin eta kontrolekin gure burua babesten dugulako, eta aldiz badago beste nekazaritza mota batek agian etxituta dagolako, agian pairatzen ari dalako baitare globalizazioaren alde ilunak, pentsatzen dula, askatuta kontrol batzuk, askatuta arau batzuk, bere arazo guztiak konponduko direla. Eta arazoa integrala da, arazoa ereduarena da. Segurazki nekazaritza eredu honekin ezin dugula jarraitu, ezin dugula ez da ere nazioarte mailan, herrialdeen artean ere bai, hain harreman injustuak bultzatzen jarraitu, ez? Eta nik uste, auzi horri ez daiola erantzun egokia eman, eta horri gehitu inbartzaio eskuin muturrak erabili dula asko mobilizazio hori eta diskurso hori, nolabait Europaren aurrean, estatuen nagusitasuna defendatzeko, eta barrekoak, ez, orduan markoak berez, Maite, hau analisi zuzena, norbait zalantza bazitun argituak, desde luego. Analisi zuzena eta iskinda erpin guztitatik heldua. Beraz, mila esker eta orain analisia berriro eskatzeko garaia, eta oraingoan Ekil doktoreari hasteak zer eman digu. Asmatu behar dela noiz isildu eta noiz ez, eta denok daukagula azken batean zerbait esateko, baina asmatu behar da noiz esan, nola esan, eta hor dago joko hori bizkat. Askotan egin izan dizkiate olako. Gorka Urbizu magoa, sortzailea, filosofoa, akaso baita ere. Garako eta 5 urte eta Gorka Urbizuk ez dakigu zenbat, baina zenbateko ibilbidea elorrixon izan zen, gu ere bai, eta honezkero ez gara hain gazteak zoritxarrez, egia da, aitortuko dugu? Egin izan dizkiate olako elkarrizketak, ez, letrekin, eta horrekak ez du balio, aspaldi jauzi zarenean. Eta isili geratu, ez? Zein da galdera, ulerti dazu. Eta gertatzen da ere bai, diskonekin bereziki saiatu naiz olako lilura bat babesten eta sekretupean eraman dut dena, eta ez dut nahi du jendeak olako purutasun batekin iristea bai diskora, bai zuzeneko eta olako informaziorik eduki gabe, baldintzatu gabe nolabait, ez? Eta orduan letrekin ere olako zerbait gertatzen zait. Ez da enigma. Ez da interesantearen egitea, baizik eta zuk batzutan sentitzuzu kantuan nolabait eta modu batez, eta personala da modu hori. Eta nik esaten badizut, eguzkia aipatzen badu disko batean, eta esatizu, ez, bau da, egun batean atean nintzela paseoan, eta eguzkia atea zaitzen, eta ja, baldintzatzen zu entzulea, pentsatzera nere eguzkian eta ez berean. Ulertzen da, igual, niretzako askoz importanteagoa da, norberak ikusi duen eguzki hori, o imaginatzen duen eguzki hori, orduan, letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezua batzudan argia da, beste batzutan uste dut dela magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoa. Egia da, ondo pasa dugu Gorka Urbizurekin, bakarkako lan honetan, ibilbide berrian, ikusten duzu, esan nahi handiko gauzak esatera datorrela, baina aurrez azaldu gabe. Garbi duzue? Tira, joan zuzenekoetara eta esango diguzue, naroa laster joango da, esango digu, zer moduzko zuzeneko horiek, gara 25 urte betetzaren aitzakian edo nola ere, aste honetan, zuzenean, Hamaika Telebistak ere eskaini zizuen zuzenean, tira, goazen urrengo gaira, Europa aipatu dugu, Urkullu, Simeoni, Pep,
Tira, Alemaniako telebistan egin dutenak edonola ere merezi izan du aste honetan titularra, ze orain artekoa gutxi ez balitz, amnistia lea hankaz gora, kolokan ezakigu ze puntutan. Aizue, edonola ere badakizue Auzitegi Espainiarretan badutela joera gauzatxo txikiak berriz ere irikitzeko, ez da, hemen ezer ez da bukatzen. Argi, Telegramarekin. Spanien sollte in die Knie gezwungen werden. Spuren führen auch nach Deutschland. Ermittler prüfen jetzt Verbindungen zu Rechtsextremisten. Gemeinsames Ziel, eine neue Weltordnung unter russischer Vorherrschaft. Eta esango duzu, zertaz ari da ekin doktorea. Tira, Alemaniako telebistako teleberrian, pentsa ezazu iluntzeko albistegian, alako elkarrezketa interesgarri bat, Joaquin Agirre, epaile izar berria Made in Spain, eta besteak beste Telegram kanalarekin argiz, Putin eta Puigdemont. Bueno, gauza, ikusten duzue, sarrerakoa ere, stop, amnistia, legea, eta beste, nahiko erasokor. Ez dakigu zer demontra gertatzen den Alemania, baina, izue, Palestinako auziarekin ikusetan nola dauden, eta orain hau, argiz, ez dakit, gauzak nora helduko ote dira? Führende Berater von Puigdemont hielten enge Kontakte nach Moskau. So das Ergebnis der bisherigen Ermittlungen des leitenden Ermittlungsrichters in Barcelona. Es geht um den direkten russischen Einfluss auf den Prozess der Unabhängigkeit Kataloniens. Bueno, bazen egiten ez da, Espainiako epailek Alemanieraz ez dakitela, ingelesez ere ez du guzte, frantsesez ere ez tira. Zenbat eta zenbat gauzak hobetzeko. Vincent Partalek bere editorialean zioen prozesu independentistek onura besterik ez dutela ekarri Espainiari gardentasun gehiago epaitegietan, alako kontaktibera, ez dakit, Joaquin Agirreren papera non geratuko den. Guzti honekin ora jo nahi genuen. Sare sozialetan zer esan eman duen monologoa, ikuskizuna, talent showa izan da, segidan ikusiko duzuen zatitxoa osoa badaukazu sare sozialetan, Yes, you can't just go to a place and be like, why are you guys speaking the language you're supposed to be speaking here? If you go to France and be like, why are you all speaking French here? They will murder you. Eta zein zen galdera publikoan zen ikusle bati galdetuaz eta zu nondi zatoz eta Kataloniatik zoritxarrez, nola zoritxarrez? Eske bertan katalanez egiten dute eta pentsa kanpotik ere nola esan behar, baina zer? Deigarria zaizu, ala, zer demontre gertatzen da kontu honekin. Tira, sare sozialetako kontu hauetan bagabiltzala, aipatu nahi genizuen beste kontutxo bat, aizue, egoazen Alemaniako telebistatik, Telemadridera. Su uso está cada vez más extendido en el trabajo policial. Es una alternativa no letal y más segura a las armas de fuego. ¿Chicos preparados? Preparados. ¿Jefe preparado? ¿Quién, yo? No, oye, no mucho, pero bueno. Muy bien, muy bien. Son los dispositivos electrónicos de control popularmente conocidos como Taser. Hau, benetan pasa da, Madrilaldeko zinegotzi batek bere burua aurkeztu zuen hau egiteko. Diotenez, ez dute kalterik eragiten, baina aste honetan gara egunkariak luze eta zabal ekarri digu Zibio estatu mailako kazetaritza, baina helburu zehatza duen kazetaritza erakundea da. Erakunde publikoak gertutik behatzen dituen erakundea da, eta bertan oharra badator eta oharra guztiontzako ze argi Taser delako pistola edo arma hauek gero eta erabilera handiago izango dute, eta arriskua argi ez da ez edonolakoa izango. ¡Voy a volver a la cárcel! ¡Me estaba en el coche! ¡Taser, taser! Hau, Taser, arma hauek promozionatzen duen enpresaren YouTubeko korporazioaren kanalean aurki dezakezue, beldurgarria da benetan, eta beldurgarriago areago salbuespenak. Ez erabili Taser pistola hau, bihotzeko arazoak badituzu, ez erabili Taser arma hau, buruko desorekaren bat baldin baukazu, argalegi baldin bazaude, gizenegi, bizirik baldin bazaude, ez erabili Taser arma hau mesedez. Tira, gure kezka,
esandako erreportaje horretatik tiraka, udaltzainak ere hasi dira erabiltzen, besteak beste Iruñean. Argi beraz, Iruñako udaltzainek badaramate, ikusten duzu, non daramaten gainera, tira, hor arrisku puntu bat, eta ertzainek ere ote darabilte. Eta gauzak honela esango duzu, taser pistola orduan ze momentutan erabili behar da? Erabili behar ote da genero indarkeriagatik salaketa jarri eta komisaldegira jo eta ondoren ertzain batek eraso duen emakumearen kasuan, tira, horrek gure astonetako galdera ikurra, bakoitzak bere ondorioak atera bitza, bukatze aldera, albiste honekin gatoz, pantailak euskaraz, noski baiet! Nahi beste hartzeko gutxa hutsik dago. Jakina, beltza naizen ez lapurra ere bai, ez? Detektiberik onenak ez du plakarik, ez da behar ere. Ibeginko zaitu. Niriko detektiberik onena naiz. Ture detektibea, otsailaren batetik aurrera, primeranen ikusgai. Katixa Agirre bera ikusi dugu Twitterren prest bere krispetak eskutan, hau ikusten hasteko Jon Arretxeren novelan oinarritua delako, horrere ertzainak ikusi dituzue, Euskal Ekoizpena, bertan ekoitzia uste dugu hasieratik bukararaino, eta honezkero plataforma guztietan. Sonik, ezagutzen zenuten? Guk bai, zarra gara bai badakigu. Ekutariko bat zirikatu ezkero, guztiak zirikatzen gaitu! Eraso! Nicole Goda esango dut, Nicole Kidmanen ahotsa nola zapuztu, baina azpidatzi bai ez, euskaraz. As his family. You know you always say that, right? You're her employer, not her friend. Tira, baina guzti hau zertara zetorren, goazen albiste txarrak ematera. Bueno, erdizka, Irati filmak izugarrizko arrakasta izan du, baina ez da beste ekoizpenik izan. Beraz, kontu nik zer? Aurten Irati eskaini den bezala, zinemetan ikusle gehien izan ditun filmetako bat izan da, EA eta Nafarroan. Eskaintzen denean, herritarrek euskeraz kontsumitzen dugu. Beraz, aukera daukagunen, joaten omen gara, ez omen da, errua guztia geure izango ez, eskeltzarete joaten, ez dago, akaso beharra dinako ekoizpenik, Alex, zenbateko portzentaia da beharrezkoa duguna? Adin batetik aurrera, aisialdia gaztelaniaz jasotzera bideratzen dira gazteak. Eta beraz, orain hartzen ez diren neurriek, hurrengo belaunaldien ohiturak ere baldintzatzen dituzte. Horixe ba, 80. hamarkadan dragoibolarekin ondo ezi ginen horiek, horregatik ulertuko duzu, geure buruko desoreka batzuk nondi datozen, euskaraz hasi ginen, non geratu ote dira kontu guzti horiek, oraindik ere martxa gehiago hartu behar, Agurne Gaubeka, zer diozu? Zinemetan zein bestelako aisialdian kontsumitzaile eta erabiltzaileen bezala herritarren hizkuntza eskubideak aitortzeko neurriak hartzea eskatzen diegu erakundei. Tira, eta honekin nondik nora goazen, hasi dugu Gorka Urbizurekin, buka dezagun Nafarroan hasi bezalaxe, izan ere, badakizue hizkuntza euskara, nortasuna bera askorentzako oztopo dela, ezta? Inauterietan ere bai, Lizarrara goaz, herri, euskal, olako izenak entzundeten dituztenean, upenekoak urduri jartzen direlako. Tira, oso dokumental polita egin dute, YouTubeen duzue Lizarrako inauteriena. Tira, bukatu da Ekil doktorea, eta aste honetako gaiak aintzat hartuta, nola ez gogoratu Juanba Berasategi handia, 84 Laura atzera eginda, gauza hauek guztiak kontatuta, alabazan. Saldadila kalabazan, eta ez bazan, atera dadila, herriko plazan.
Aurreratu dugu, ekinek, ekiz ze ederra, Lizarran egin duten inauterien inguruko dokumentala, izan ere badirudi Malerrekan, ondiagola, ituren da Zubieta, baina badirela Nafarroan barna ere, hainbat eta hainbat herri, inauteriak oso modu berezian eta oso modu kotxunean ospatzen dituzenak, eta besteak beste, hemen izela ez da, Lizarran ikusi dugun, hau Maite. Bai, alaxe da, ez? Ella inauteri murgilduta, ez da? Udaberriari deika dagoeneko. Bai, gaurre bai done bane garazin, zati batek. Karnabalakin lotua, eta gero libertimendua handoko astean okerrez banabil, Dona Paule aldea, Nafarroa garaia ipatuzu, hor sartu garela, ez? Ella giro bizi hortan, ez? Inudeak hartzaia, Gazteburu hontan tope, denetarik turistifikazio hortan, gustatzen zitzaizun hortan, Jon, ederki. Nahiko lan badegu pentsatzen mozorroan, zer egiteko gai garen eta... Ai, egia zu spoiler bat, zertaz, mozorrotuko zarete? Bapatean ikusi zaituztet mozorrotuta eta fantasia bat iruditu zait. Ideia guztiak ongi etorriak dira, bezedez, bota, baina erdipordiko mozorroak egiteko ez dela ateratzen. Ez da, bigote bat eta peluka batez, ongi edo ez errez. Bueno, ikusten dugu hemen, esan dugu Lizarrako dokumentala, baina, Ituren eta Zubietan aurten ere ikusi dugu beste behin, joaldunak parekideak izango direla, emakume gizon, poztekoa da, alardeen kontu urteak, eta gero jarraitzen dugu historia berdinean, eta ikusi dugu Malerrekan adidez, ze ondo kudeatu duten hasieratik, inungo arazori gabe, ez da? Ez da inzaila. Bai, hala da. Ez, pixka bat, pehatzen dan eta Bidaso aldea ebai ez, baiara batetik bestea pasatzen dan korrente hori ez, eta askotan zenolako mesua pasatzen da, landa eremuari buruz, nolabait esanez, zaintzen dituzten tradizioak, eta era berean bereko resistentzia dituztela, ez gauza beste moda batea egiteari, ez, eta gu gaude, urbanoa den eskualde batean, eta Irunta Hondarribin oraindikan, urbanita horiek sekulako arazoa dugu, korapilo hori askatzeko, ez? Bueno, hasi dire etortzen haize berriak Hondarribitik, guazen ikustea poliki oxigenatzen den gure baiara, baina ongi etorria benetan ez Nafarrotik etortzen den albiste der hori. Bai, egia esan, kuriosoa izan da benetan. Beste urte batez, nahiko muturreko inauteri batzuk, sare sozialen bidez gainera, geroz eta ez dakite, ospe edo bintzat erakarmen gehiago badute, Zubieta, Aurtitz ez dugu aztuko. Non dagoen ere. Astonetan, Aurtitz non demontra dago, tira, Mendaurreko magal horretan, erdibidean, triangulo berezia, energia berezia dago inguru horretan, aipatzen genuen azan egiz, Aita Santua bera ere ikusi gugu, mozorro nahiko beldurgarri batekin, zera ez pixka bat muturrera, eta aipatzen zenuena, ez? Oraindik ere alarde kontu horiek ze kontrastea, eta oso gertu, Maite? Bai. Esan duzuna, Bidasoa... Bai, ea kutsatzen diren gauza honak. Eta Jon, zuk inauteritakoa ikusi dugu baino berdintasunan inguruan ere, ze gauza ohikoekin edo kulturan oinarritutakoekin egin dezakegun bidea handia, ez da berdintasunean. Eta kasu hemen, beste kasu batzutan, esaten dugun bezala, zaixago? Bai, baina nik uste, oraindik orain herri askotan entzuten degula albistea, ez? Lehenen aldiz emakumeak dantzari izango dira ez dakinun, eta batetik ez duzu, oraindik ere zenbat lekutan zenbat daukagun aurreratzeko, ez? Iristen dira oraindik albiste horiek, baina aldi berean horrek ze agerian uzten duen Irun eta Hondarribiko alardearen kasua, ez? Mundu aurrera doa, Euskal Herria beste leko askotan aurrera doa. San Sebastianek ere, askotan normaltza dauzkagu gauza batzuk, baina oraindik ere badauzkagu joera batzuk begiratzeko. Baina oraindik ere ematen du haizeak inguru hortan beste modu batera jotzen duela, edo oraindik ere ez dela iristen bezain beste, ez? Nafarrak beti Nafar. Zer dugu, bikain. Nafarro maritimo. Txalotzeko moduan. Txalotzeko moduan. Nafar maritimoa jonek esaten bezala. Gainera lehenengoa dira ez, baina benetan urtezar gauean Iruñan mozorrotzen dira ez. Ezkero, urtea horrela hasten da. Hain kaxa. Hain kaxa. Holaxe dira, Nafarrak, beste behin. Esango dut. Esan bezala, inauteriak gabutxek.
Aitak, pello reparaz, zenez, esatea, izugarria dela, gizon mutil hau egiten ari dan guztia, orain ikusi dugu, Fillas de Casandran, Galizia aldera joan zaigu, eta izugarrizko bideoklip hau egin du, eta honez gain, Galiziako telebistetan eta ere bai, isla handia izan du, zergatik, beno, gauza asko ukitu ditulako dirudinez, eta politikoki ezain zuzena, baino, edo bintzat ikutu eta mugitzen duen horietakoa, zetak zaleak zarete, gazteak. Adina batetik gutxi, normalki tokatzea da garraio zerbitzua bermatzea. Zetakekin, baituten lagun batzuk tartean oaindikan daudela pixka desesperatuta Ipar Euskal Herrian egon zen indara gutxi eta kilometroka da egin behar ezakize ordutan kontzertua. Ikustera, eramateko semea da, eta jasotzeko eta baina, bueno, nik uste erreparatze fenomeno badala eta nik gustatzen gutxi. Eta gainera personai bat busti egin dana behin baina gehiagotan, ez da hizkuntzaren arira, kultura, herria, esan nahi dut aurrera, dijoan tipoa ez dela gutxi. Oraintxe esan duzu busti. Orain honetan ere busti egin da, orain gazten, niri lotxa pizka baten bat, baina ipurdian sartzeko modukoa, horrela ez da. Eske orain hori da modan ez da? Lehen gauza txar batzen, orain oso ona, eta oso provokatzaile. Ados, gaurko saioa pornografiari buruz hizketan bukatu nahi genuen eta itzake ikaragarri hona izan da. Ikaragarri. Zure bila, nire bila, nire ustetan behintzat. Iturritetan garri kontara zuratetikan, lepotik heldu eta zuparetaren auska. Da orain lami bat bai fina niri kantuan, nahi zaitxut izan. Apaiz bat larrutan, bezala pekatuan. Ez dakita beste jarraitu. Ekinean nahi boligrafo horrein ez jarri hotza aurruz tartetan. Eta isolek, esan izan dena, transgresorea ulertzen duzu orain beste Galiziako telebistan atera izana esaten. Zei da, tipo hau. Junda jotzen, deabrua. Pornografian adituak ez gara, baina txiste txarra zen. Egia da Pontederrako Zoom hori agertu dela, hango, ez dugu esango Euskadi Gaztea, baina bueno, egia da gazte jenderen artean auspoa desientekoa duela, eta gainera euskara, galiziera, badute joera berezi bat eta arrakastare bai. Aitortuko dizugu hau provokazio bat zela, baina gero abestiak azken batean emakumeen alduntze bat, eta gaur egun badago ez, eztabaida bat, pornografia, mundu erotikoa, zenolako parte hartzea, ze puntutara, orduan, bueno, badarama pixka bat mugara, baina esango dugu helburu asmo on batez. Gurre parazalea gara, Maite kongi esan duen bezala, agian beste kinta batean tokatu zaigu, baina berak egiten dituna, Maite kongi esan duen bezala, fenomeno totala. Joan gaitezke, zuzeneko bat ikustera, eta gero analisi bat egin genezake. Ez nahi sekula gona, aitortuko. Ramon Martikorenarekin egin zuena eta gero nire errespetu osoa da. Bai, dantzarazte jarri zulako pixka bat Ramon zatezu. Eta txandala. Egia da, Ramon sartze eskema horretan gauza da ez genuena inork espero. Eta segundo txertatu zen eta botza behin olako patizira. Eta taktil txandalaren berreskurapena. Hori ere memoria historikoa izan daiteke. Eta gazteenek ere esatea, zein da hartzai hori? Hori da hartzai bat, guazen hitz egitea Ramon Martikorena. Hori da nahi patzen nahi zarete, ez duzulako beldu nahi, pornografia. Guazen hitz egitea pornografia. Ramon Martikorena, denbora agortu zaigu. Ramon Martikorena eta pornografia nola iritsi gera onera. Bueno, en fin, amaitzera joan behar dugula, mesedez, gure publikoa hortza dutena egin baino lehen Ramon, pornografia laborariak nola iritsi da. Bai, hortxe. Amaitzeko, titulartxo bat zer esango zenukete orokorrean, asteak eman duenaz, to! Puf, ez dakit, ara. Zer eman du asteak? Zer ez du eman? Zer ez du eman? Ez dakit, errepuin bat gorunka alako repaso bat, baina... Bueno, ez dakit. Titular bat, mistiaren lege bat zor digutela. Beste bat. Eta espero ezagun onartuko ala onduko, egunetan edo asteotan, espero ezagun. Egia esan, ez dakit ikusi duzuen nola da, Rebelde sin causa edo bada estena batez, kotxeak amildegiraino eramaten eta zein irabazle amildegiat, bueno, lehenengo frenatzen duenak altzaile, amildu gabe. Nik juntzekin daukan sensazioa horixe da, bueno, a ber, ez gana amildegitik bera joaten, baina... Ezken horretan ematen du baretu direla pixka batez. Azken momentura eramaten ditu negoziazioak eta horrek ze arrisku dauzkan ikusiko dugu.
nuen estena erotiko baten aipamena egin bartzen baina Bani honekin geratzen naiz, azkenean Sánchezek Urkulluri aurre hartuko dio eta hauteskundeetara joko dugu berriz Galizian hasi dira, nik uste dut hau gure kontrolean soinu teknikariak askotan aipatzen du gazteak esaten dutelako de locos. Hau zerra, de locos. Tira, hauteskundeekin zer pasatzen den eta ez dute du bozkatu beharko Europan, Hegoaldean, EAen, bide batez Galizian, agian denak bozkatu dezakegu. Agian dena batu daiteke, dena bozkatu dezakegu kotxe horren barruan, amildegitik erori baino lehen, eta kotxe barruan gertatzen dana, erotismoaren barruan. Aplikazio bidez. Egunean behin aplikazio egokitu daiteke. Dena batera. Bueno, Maite, Jon, eta ekinen oski. Aio, beste bat arte, zuen etxean zaudete. Eta zuei, mesedez datorren astean gurekin nahi zaituztegu berriz ere, plazerra delako zuekin hauek konpartitzea, parra egitea, analisi pixka bat egitea, eta Euskal Herriai astindu bat ematea. Ondo segi. De la fría lleva noite, ve metidinha no peito, aquel mal que me metiche, sabe, xa non saco de dentro.